Muruaren sakea. Bihurtutakoa. Eskubiz jarri da botera txaparen gainean moztu. Aidez orain. Joanesek ere alaxe erantzun dio. Ordu zestauk. Moldeaz defendatu da. Aukeria. Murua. Hirugarren aukera jarraian. Onda dejada. Iritsi eginda eta sartu gainera. Barruan dana bere alde duela orain. Murua, baina ez du aprobetxatu. Zesta iritsiko da. Orain arteko tantorik nekagarriena. Bolea ez da ona izan. Bote kaskar xamarra egin dio. Bere burua saldo egin du Joanesek jokaldi horretan. Eraman pelota zaila. Barruan, baina iritsi eginda eta tantoa zestauk. Elkarri aukera asko eman dizkiote tanto honetan. Azken behitu sentiezean paradan gogu, sentiez ikusteko tanto bat zirenak eta bat honain jabe, ikusteko moduko.